Bueno, orduan, komentatzen genuen, EH Bilduk urriko udalbatzarrean aurkeztutako proposamen baten ondorioz, bihar zirkulazio eta garraio saileko sinegotziaren agerraldia ospatuko da. Momentu hartan, udalbatza izan zenean, mugikortasunaren politikak parte hartzaileagoak, gardenagoak eta ondorioz eraginkorragoak egiteko eragile politiko eta sozialak bilduko lituzke mugikortasunaren maila eratzeko proposamena eraman genuen udalbatzara. Baina jakina da PNV-ek osoikoa den moduan emendakin bat mai gaineratu zuela, inungo konpromisurik hartzen ez zuen emendakin bat eta Alderdi Sozialistaren laguntzarekin emendakin hori aurrera ateratzea lortu zuten. Eta ondorioz, Bilduk parte hartzeari ireki nahi zizkion ateak itzi zituzten bete-betean. Bihar egingo den agerraldia beraz, agerraldi ohikoa arrunta izango da. Eta talde honek egindako proposamenetik urrun egongo da. Non soilik udalbatzan ordezkatuak gauden alderdi politikoek partu hartuko dugun. Ez, inongo eragile sozial edo hiritar. Eta hori ez da gure eredua, argi eta garbi esan behar dugu. Hiri honetako mugikortasun politiken diseinua beste modu batean egin behar dela zintxoki uste dugu. Bilbok hiritargoarekin batera egindako hiri mugikortasun iraunkorrerako planik ez dauka. Bai ordea, Donosti eta Gasteiz. Hauek hiritargoarekin, plan hauek hiritargoarekin adosten dira, mugikortasunaren analisia eginez eta beharrizanak aztertu, bai egungoak eta epe labur edo luzean egon daitezkeenak. Eta beharrizan hauei guztien artean aterabide bat bilatzen saie. Plan integralak dira beraz, mugikortasunarekin lotutako alde guztiak jorratzen dituztenak. Ez bakarrik garraio publikoari dagokion gaia, baizik eta baita ere adibidez, oinezkoentzako guneak non eta nola sortu behar diren. EH Bilduk jada oinezkoentzako guneen plan bat nola ez den egin behar jakin badakigu. Duela gutxi udaletzeak hiriaren alde zarrerako planteatu duena. Plan hau parte hartzerik gabe eta gardentasun falta handiarekin aurrera atera da. Tranbiaren luzapenak bertan plan horretan ere jorratu beharko liratezke. Aurreko hamarkadan Errekaldeko auzoan gertatutakoa guztiok gogoratzen dugula uste dugu. Auzoak berdin jarraitzen du eta ez dauka ez tranbiarik ez da metrorik ere. Eta kontutan izan da guk tranbiaren ibilbidea beste auzoetara luzatzea planteatzen dugula, uste dugu badaukaguia aurrekari bat, jakiteko nola ez diren gauzak egin behar. Hiri mugikortasun iraunkorraren plana izango bagenu adibidez, ez ginateke prentza bidez enteratuko udal gobernuak tranbia Olabeagar arte lusatu nahi duela. Bizikletak ere plan horretan izango luke bere txokoa. Uste dugu bidegorri zarea, kale egokiak eta 30 kilometro orduko murriztutako kaleen diseinua foro horretan egin beharko litzateke parte hartzaile ezberdinen kontsentsuarekin. Eta zentzu honetan auzo elkarteek lan itzela egin dute azkeneko urteetan. Ez dute soilik guk planteatzen dugun plan horretan parte hartzea edo parte hartzerako tarte garrantzitsu bat hartu beharko bakarrik, baizik eta garraio publikoaren inguruan bere momentuan argitaratu zuten liburu zuria abia puntu interesgarri bat izan daiteke eztabaida ezberdinak planteatzeko. Bertan, dakizuen moduan auzoetako aldarrikapen historikoak agertzen baitira. Azkenik esan beharrik ez dago hiri mugikortasun iraunkorrerako plan horrek konpromesuak barnebildu beharko lituzkela. Egun ez da nahikoa adierazpenekin, mugikortasun astean egiten diren adierazpen hoiekin ez da nahikoa, non ez den inungo konpromesurik hartzen. Mota hauetako planak hori konpromesuak hartzeko izenpetu behar dira. Azken finean uste bai dugu hiri mugikortasun iraunkorrenako plan bat paktu bat izan behar duela. Agintari, eragile politiko, sozialak, auzo elkarteak eta hiritargoarekin orokorrean izenpetu behar den hiri paktua izan behar du. Beraz, nahitaezkoa da
betearazteko mekanismoak ere esartzea. Hau da, alde guztietako ordezkariekin foro iraunkor bat osatzea. Hiri mugikortasun iraunkorraren plana betetzen dela ziurtarazteko. Biharko agerraldiari buruz azkeneko apunte labur bat. Nik uste dut, azaldutako hainbat argudioengatik garbi geratu da gure proposamena EAJak proposatzen duenetik urrun dagoela. Biharko agerraldian hiri mugikortasun iraunkorraren plana eratzeko proposamena luzatuko dugu, baina ez diogu inongo zilegitasun politikorik emango politikoek politikoentzat egindako foro horiei, non erabakiak bulegoetan hartzen diren hiritargoaren iritzitik kanpo edo urruti. Erabaki eremua kalean dagoela eta bilbotarrak mugikortasun politika publikoen garapeneko fase guztietan parte hartu behar duela uste dugu. Eta hori ere da bihar defendatuko duguna.